Volumen kontuak eta zauz gertu riñago esan, imagina, oso altu aldi manabilo. Arratzaldun danoi, eta ongi etorri, hau da ja 3. hitzaldixa, jardunaldi honetekoa. Ez da azkena ostialen izango da. Eta gaurkoan etorri da Arantza Aldezabal Roteta. Pasaiara. Pasaian txokoa, bai. Pasaian txokoa, pasaia asko da, ez? Bea da, EHUko irakaslia eta ikerlaria da. Eta, da espezialista mendiko hartzantzan, mendiko abeltzaintzan, ez? Eta ondorioz larrietan ere bai. Espezialista hartzaiak eta abeltzaina dira. Nik ikertzen dut sistema hori ulertu nahian, beraiek ja aspalditik dakitena, baina saiatzen naiz evidentzia zientifikoak jasotzen hobeto ulertzeko sistema guztia. Bale, orduan zuk nolabait oindala 100 urtetatik batzuk badakitenak, zuk oin erabiltzen dituzu beste metodologia batzuk, beste ondorio batzuk ateratzeko edo informazio batzeko. Bai, metodologia, zientifikoa nahi baduzu. Badakizu askotan gauzak esatea ez da iritzia bakarrik ematea, baizik demostratzea datuen bidez, evidentzien bidez gauzak nola gertatzen direnez, eta guk hori da egiten duguna, mendiko larreetan eta belarditan baita ere, baserri inguruko belarditan, baina askotan lehenik eta behin bertako abeltzainakin, hartzaiakin hitz eginez eta berak pixkat kontatzen digu, eta gero guk normalean baieztatzen dugu datuekin bera kontatu diguna. Pozik gaude hemen zaudelako ze hitzaldi asko eman ditu hemen, ez? Igual jardunaldi hau edakote eta mapik urte, mende eren edola, ez? Eta gai ezberdinak jorratu ditugu, eta adibidez basoa da gai bat behin eta berriz errepikatu dena. Baina, igual, nik ez dakit, ez? Ez dakit buruz egon diren hitzaldi guztia, baina izan daiteke lehenengo aldia larren gai hauekin gatozena. Orduan, zentzu hortan pozik nago. Ni gehiago. Bai. Oso pozik, ze batez ere ohartzen garelako gizartean dagoen itsutasuna belardiekiko, larrekiko. Inork ez die kaso egiten, edo inorri ez zaio inporta, mantentzen diren, ez diren mantentzen, nolakoak diren. Askotan ikusten duguna da, jendia belarditatik pasatzea eta belarra besteik ez da hola, o ez di inoiz sekula atentzioi deitzen. Eta nik uste ez jakintasunagatik dela. Eta aldiz, irutze zait, kontzientzia pixka bat piztu dela basoaren aldeko, batez ere bertako basoaren aldeko mezuak emanez gizarte honetan, eta noski, mezu horiek ere oso ongi etorriak, gure lurralde honetan ikusita paisaia zeharo eraldatuta dagoela, eta gure bertako basoak oso murriztuta daudela birlandaketengatik, kanpotik ekarritako espezie exotikoen birlandaketagatik, normala irutze zait basoaren aldeko mezuak ematea gizartean, eta basoa lantzea askoz gehiago orain arte belardia baino. Baino, horrekin ere, nire ustez dinamika horrekin pixka eta apurtin behar da. Hasi gaitezen, pixka bat historiari, ez? Gero gehiago sartuko gara gaur egungo egoeraren inguruan eta, baina atzera begiratuko dugu. Hizketaldi hau pixkat antolatzeko zuk informazio bat bidali zenigu, eta gu irakurtzen egon ginen, eta horrela. Eta hor, gauzatxo batzuk atentzioa ditu ziguten. Eta gauza horietakoa zen, nola atzera begiratzen badugu iraganeko orain dela 100 urtetako Euskal Herrira edo orain dela 1000 urtetako Europara. Hor badaude ikerketak eta zientzia mundutik, basabiltzate esaten nolabait lehenagoko Euskal Herria eta lehenagoko Europa ez dela gure imaginarioak uste duena. Hau da, zatik hemen askotan esaten dena ez, lehen Europa baso primarioa, eta orduan ni beti imaginatu izan dut Europa Amazonas bezala, baina bertako espeziekin, ez? Zer daukazu honen inguruan esateko? Arrazoi daukazu, nik uste betidanik kontatu zaigula edo eman zaigula irudi hori, ez da, paisaiarena, edo nik askotan,
ikaslei esaten diegu, ez? Askotan badago landaredi potentzial bat, inguruneko baldintzekin orekan dagoena eta giza eraginik gabe, bai? Gizakiaren esku sartzerik gabe, gure eskualde honetan basoa izango litzatekeela, ez? Aristi mota desberdinak, eta pixkat mendian gora ingo bagendu, pagadia. Bai? Eta pixkat ideia hori, ez? Esan ez bezala gizakirik ez balego hemen basoa egongo litzateke. Eta ikerketek diote ez dela horrela. Gizakiaren esku hartze nolabait bortitzonen aurretik baziren mega herbiboroak nolabait esateko, paisaia irekia mantentzen zutenak. Adibidez, mamutak, elefanteak, bai, bisonteak, orein erraldoiak, errinozeronteak, hori guztia hemen oinatin eta... Hori da. Garaiotan klima hotzagoa zen, eta normalean klima hotzetan animalien tamaina handiagoa izaten da, badakigu hori, eta beraz, nik uste oso zaila dela estimatzea dentsitatea, ez? Zer dentsitatetan zenbat bizi ziren, zenbat mega herbiboro zeuden, baina paisaia zizelkatze zutela eta baso hori irekita mantentzen zutela, hori demostratuta dago. Bai? Ikerketa desberdinak batez ere palinologikoak, pixka bat eskala geologiko batetan paisaia nolakoa zen aztertzen dutenak eta hor pixkat apurtzen digu uste hori, ez da? Benetan hemen naturalena eta berez basoa litzatekena, eta, klaro, nahi baduzu ere izain dezakegu zer den naturala, eta zer ez den naturala, ez? Edo eksotikoa zer den, bertakoa zer den, noiztik kontsideratuko dugu gauza bat bertakoa, noiztik eksotikoa, bueno, hori guztia itzaiteko modukoa da bai. Orduan, batean, nire imaginare pixkat aldatu eginda zentzu hortan zatik, irakurtzen ez, ikerketa horiek eta horrela, eta hitzaldiak entzuten ez, interneten eta horrela, eta itxura danez, ez omen zen guztia basoa, baizik eta zabana kontzeptu erabiltzen zen, eta zabanatik gertu egongo omen zen, ez, hemengo paisaia, horrek deitu zian atentzioa. Bai, hori da, kontutan izan behar dugu klima bestera batekoa zela, eta ikusten da edo batez ere paisaia irekia zen, urtaro sasoi jakin baten lehortea ematen zen eskualde geografikoetan. Bai? Eta hori justu gaur egungo baliokidea da sabana inguru hori. Hau da, belarrak bertako badaude zuhaitz batzuk pixkat aterki forma hori dutenak, baina sabanaren oinarria komunitate belarkara da, baina sasoia du, badago sasoi lehorra, sasoi bustia edo ezea, eta hor belar horrek fenologia badu, eta egiten zutena zen mega herbiboro horiek pixkat belarraren fenologia hori jarraitu, ez? Orduan, mugimendu bat zeon, ganadu ez barkatu, herbiboro handiak mugitzen, eta mugimendu horretan paisaia irekia mantentzen zuten. Askotan izan da. Hemen kategori batek Euskal Herri guztia gurutzatu ahalko zuen, zuhaitz eta lurra ikutu gabe. Hori nik askotan entzun dut, ez? Orduan nik ez dakit hau ja, igual posible zen, baina igual bide zuzen hartu beharrean, ez dakit, ezingo litzake igual zuzen joan, ez dakit, Hori, espekulazio gutxa da. Bai, egia esan ez dakite batzuetan badira holako esaldiak eta ez dakit. Kontua da, megafauna guzti hori desagertu egin zela, extingitu egin zen. Bai. Eta megafauna hori extingitu zen, baina aldi berean gizakia nahiz eta Europan bizi, ehiztari biltzailea zen, oraindik ez zen ez nekazaria ez abeltzaina, eta orduan nola da posible hori guztia, ez? Jarraikortasun bat edukitzea paisaia ireki horiek, ez? Bai. Pentsatzen da azkenean pixkat etxekoratu zituztela, ez? Animali belarjale batzuk etxekotu zituztela eta polikinaka hasi zela nolabait hartzantza, abeltzantza eredu bat, eta nolabait mega herbiboro horiek betetzen zuten txoko ekologiko hori abelburuen bidez, abeltzantza etxekotu baten bidez ordeztu zela. Eta horrela, mendeetan iristen gara gaur egungo paisaiara. Hori da, bai. Gaur egungo paisaia zeinetan badaukagun basoa, gero landaketak daude ere bai, eta gero larreak daude ere bai. Eta Euskal Herriko paisaiaren parte, larre gabe Euskal Herrian ez, nik buruan dugu den Euskal Herria
ez litzateke horrelako izango. Nik alaxe pentsatzen dut, gainera batzuetan, ez da nola esan, ez da dikotomia bat, ez dugu aukeratu behar larre belardiak edo basoak. Hemen politiana da paisaia mosaiko bat. Da netarik eukitzea, ongi kudeatuta, hemen azken finean kudeaketa dagakoa. Bai? Esan nahi dut, noski belardiak eta larreak paisaierekia mantentzeko abeltzantza behar da. Baina abeltzantza hori ezin da edo nola kudeatu. Ezin da badauzkagu hazkunde sistema desberdinak eta abeltzantza intensibo batek ez digu paisaia mantenduko. Bai? Baizik ja hor sartu beharko ginake abeltzantza eredu desberdinetan. Zuk idatzi zenuen Elhuyar aldizkarirako artikulu bat, zu eta zu taldekoak, larreak belarra baino gehiago, izenburuarekin. Zer dauka gehiago, ba? Larre batek? Bueno, nahi badezu begira, ilustratuko dizut. Hau da pixka batek, Elhuyarren hainbat gauzain ditugu divulgaziorako, batez ere belardien garrantzia azpimarratzeko, eta zuri erantzun aurretik, baita ere pixka komentatu edo aipatu nahi dizuet, justu aurten, larren eta abeltzantzaren edo pastoralismoaren urte internazionala dela. Nazio Batuak erakundeak eta FAOk eta erabaki zuten bazela ordua larre belardi hauei duten garrantzia emateko eta 2026a izendatu zen urte internazional bezala. Orduan, gonbidatzen zaituztet beraien webgunera sartzera eta ikustera mundu mailan ze garrantzi daukaten belardi eta larre guzti hauek. Guk noski Euskal Herria daukagu eta itzengo dugu Euskal Herriaz eta hemen daukagun paisaiaz, baina mundu mailan orokorrean bazkarako erabiltzen diren landare komunitateak, horrela dira ingelesek Amerikarrek rangelands esaten diote, baina izatez da abereek bazkatzen duten edozein landare komunitate, izan daitezke baita ere sastrakak, izan daitezke zurezko landareak, eta mapa horretan ikusten da zenbateko ze dibertsitate daukagu eta nola herrialde askotan oinarrizko jarduera den. Baina esan bezala, abeltzantza eredu jakin bada, pastoralismoa esaten dana, honek esan nahi du lurrari lotutako abeltzantza eredu bat eta mugimenduan dabilena. Mugimenduan dabilena aldi oro, larre horiek duten bazkarik onena jaten, baina lekuz mugitzen. Azken finean, baliabideen banaketa bat egiten. Eta, irudi hau jarri nahi nizuen, benetan ikusteko mundu mailan honek daukan dimentsioa. Hori Euskal Herriak ekarrita, mugimendu hori, ez? Hori galduta dago, zatik hemen, alde batetik bestera, ez dira mugitzen hainbeste, ez? Entzun daukiko duzue trasumantzia, ez da? Penintxula Iberiarrean oso ezaguna den eta garai baten mantendu zen ganaduaren mugimendua, ez da? Neguan hegoaldera mugitzen dira eta gero mendialdera kilometroak eta kilometroak egiten dituzten, ez? Orduan, horrek daukan balio natural eta kulturala ikaragarria da, baino gero eta hartalde gutxiago daude, hartaldeak izaten dira normalan, ardi eta behiak izaten dira, baina hartaldeak bereziki trasumantzian dabiltzen. Gure Euskal Herrian egiten dena da transtermitantzia esaten zaiona edo trasumantzia laburrago bat. Hau da, bailaretatik mendira, mankomunitatetara, esate baterako Aizkorri, Aralar, guk ezagutzen ditugun Urbia, mankomunitate horietara, komunalak dira, hori da beste kontu bat galtzen ari zaiguna, baino gobernantzaren garrantzia, ez da, azkenean zenbait udalerrik modu komunitario baten nolabait kudeatzen den eremua. Eta Euskal Herrian hori dira mendiko larreak, ez da? Orduan, normalean negua bailaran, baserri inguruan pasatzen du ganaduak, eta gero batzuk, ez denak, igotzen dira mendiko larreetara. Polikinaka, gainera hartalde guztiak ez dira batera igotzen, baizik, batzuek esnetako ardiak badira jesten amaitzen dute baserrian, beste gutxi batzuk
jeste garaia mendian bukatzen dute, bueno. Eta hori polikinaka galtzen ari da. Euskal Herrian ere. Gorbeian esate baterako, ja, esango nuke, jeste garai hori inork ez duela mendian egiten, lehortzen dituzte hartaldeak behian, eta gero gora doaz. Baina gero eta gutxiago izaten dira, arrazoi desberdinengatik, Orduan, larreak, eta larren ez aniztasuna, zuk hori ikertzen duzu, beste gauza batzun artean, ez? Bai, hori da. Nik egiten detena da, ni hasi nintzen batez ere larre eta belardien alde ekologikoa aztertzen, ez? Batez ere ulertu nahi nuen, edo nahi genuen, ze talde bat da, ez naiz ni bakarrik hori ikertzen ari naizena, eta bueno, belardia badauka lurtzoru bat, lurtzoru horretan badozkago aldagai abiotikoak, temperatura ezetasuna, lurtzoru motak, gero bertan bizi diren bizidunak, mikroorganismoak, eta gero badaukagu konposizio floristiko bat, eta baditugu konposizio floristiko horretan, polinizatzaileak, hau da, ja, kate trofiko bat daukagu, ezta, sare bat, eta noski, belar edo landare horiez elikatzen diren abereak. Gainera, abere mota desberdinak, ze ardi batek, behor batek, behi batek ez dute berdin larratzen. Arrazoi desberdinengatik larratze era desberdina dute. Eta gero, bazkatzen duten hori transformatu egiten dute. Esnean, gero esne hori gazta bihurtzen da, edo okelan, ez da? Orduan, nik bereziki jarraitu dudana da lurtzorutik abiatuta, esnetarako ardien sistemak aztertu ditut batez ere, eta ikusi duguna da, mendian eta bailaretan bazkatutako ardi horien esne eta gaztak duen kalitatea. Eta gero, baita ere, sozioekonomia. Ze beti errentagarritasunaz hitz egiten dugu, ekonomiaz, eta saiatu gara hori ere neurtzen. Hau da, guk esaten duguna abeltzantza sistemaren iraunkortasuna. Iraunkortasunaren diagnosi bat egiteko aztertzen ditugu gauza guzti horiek. Eta kalidade kontuak zela daude? Kalidade kontuak? Bai. Guk ikusi dugunagatik eta orokorrean ondo kudeatzen dira gure belardi talarreak, kalitate ona eta aberatsak dira dibertsitatean, esan nahi dut beraien funtzioa oso ondo ari dira betetzen, baina gauzatxo batzuk hobetu daitezke, baina bestetik daukagun beldurra da jarduera hori galtzen doan heinean, funtzio guzti hauek eta belardi larre hauek galdengo ditugula. Azken finean, komunitate guzti hauek semi-naturalak dira. Hau da, abeltzantzak mantentzen dituen komunitateak dira. Hemen imaginatu, guztiz desagertu ezkero Euskal Herriaren abeltzaintza, larre horiekin ze gertatuko zen? Zein izango litzateke beraien evoluzio naturala? Galdu lirateke, esan nahi dut begira. Eta paso bihurtu? Lehenengo sasia, otea, edo txillarra... Jarraiera, gure eskualde gehienetan, batez ere, hau ere esan bertzu, baina daukagun irudia igual da Euskal Herri Atlantiarraren irudia, eskualde desberdinetan larren dinamika desberdina izaten da. Eta esate baterako ja pixkat hegoaldera joeten bagara, eskualde mediterranearrean, lehorte baldintzek eta beste muga batzu jartzen dituzte. Hemen gure belardiak eta oso dinamikoak dira, oso denbora gutxian aldaketa ikaragarriak dituzte eta asko aldatzen dira. Ikusi, horre irudi honetan jarri dizuet, belardiak zer dira belarraz gain? Belardiak dira landare espezie desberdin pilo bat, horrek nolabait elikatzen ditu edo horrek bermatzen du polinizatzaile dibertsitatea, azken boladan polinizatzailez asko hitz egiten ari gara, zergatik polinizatzaileen dibertsitateak ere eragiten dulako gure elikagaietan, frutarboletan, baratzean, ikusten da polinizatzaile dibertsitatea mantentzen den lekuan uztak, ekoizpena hobea dela, gainera barazki, fruta guzti horien kalitatea ere hobea dela. Gero gainera, espezie guzti, belarditako espezie asko sendabelar bezala erabiltzen ditugu, edo sendabelarren
oinarrian dauden landareak dira. Lurzoruan karbonoa bahitzen da, hau da beste kontu bat, eta hontaz hitz egingo dugu pixka eta aurreraxeago, baina beti pentsatu dugu basoa dela karbonoa bahitzen duen landare komunitate garrantzitsuena, eta hori ere eztabaidagarria da. Eztabaidagarria da, baso motaren araberakoa dalako, eta batez ere basoaren karbonoa enborrean dagoelako, egurrean. Orduan, egur hori ustiatzen bada, eta baso horretatik ateratzen bada, egur hori ez da bertan metatzen. Beraz, ikusi dena da, belardiek uste baino askoz karbono gehiago bahitzen dutela. Azalera unitateko eta beti erlatibizatuz, ze balore absolutotan ez, baina erlatibizatuz bai, eta higadura ekiditen du, ur gezaren kalitatea mantentzen dute, eta gero ahaztu gabe ze balore kultural da. Hau da, zuek imaginatzen duzu Euskal Herri bat, abeltzantza eta hartzantzak ekarri duen ondare kultural guzti hori, baina hizkuntzatik hasita, baserria bera, etnologikoki dagoen aberastasun guzti hori gabe, imaginatzen duzu ezuek Euskal Herria? Nik ez, hemen zerrenda bat ekarri dut. Larreari deitzeko modu ezberdinak. Larre, belardi, zelai, belai, belase, pentze, euntze, soro, alpide. Eta bar. Horrek esan nahi du horra aberastasun badago, ez da? Dago dibertsitate bat eta terminotan ere dibertsitate hori islatzen da, argi dago. Eta aldi berean imaginatzen dut, talen esan dozunen aritik, ez da berdina zea abere dabiltzen, ez? Eta orduan horra ongo dira aldagai ezberdinak, zeinetan igual klima edo ez dakit erliebea, altitudea, hor dabiltzen animaliak, eta orduan eraman gaitzake horrek hitz egitera, larre, ez dakit larre bakoitza den hitza, baina ez larreen artean ere, larre bakoitza den barruan biodibertsitate badago, baina larreen artean ere ezberdintasunak egongo dira. Bai, zalantzarik gabe. Eta asko, guk adibidez urtetan ikertu dugu mendiko larreak, ara larren, erakutsiko izkizuet argazki batzuk, ikusteko... Besterik gabe, artikulu batzuen irudiak dira, jakiteko ebidentziak daudela, kontatu dizuedan guztia hau demostratzen dutenak, eta gero nahi baduzu aforestazioa hitzein dezakegu. Aforestazioa ez dakit terminoa ezagutzen duzuen. Aforestazioa esaten zaio lehen basorik ez zegoen lekuan zuhaitzak landatzeari. Orduan orain ere oso modan jarri da zuhaitzak landatzea. Edozein lekutan, edo nola, eta hori ere pentsatu behar da. Esan nahi dut, zuhaitzak landatzea oso ondo dago, basoa berreskuratzea oso ondo dago, baina agian beti ez da konponbiderik egokiena. Eta betikoa, belardi bat baldin badaukagu, klimaren aldaketarako hobe da belardi horretan zuhaitzak landatzea? Ikusten dira leku batzuetan eta ikerketa batzuk aditzera ematen diote, horrek biodibertsitatea galdu arazten duela eta horrekin batera ekosistema zerbitzuak deitzen duguna. Orduan, beste puntu bat, beste azpimarra bat egin nahi dudana, ez? Beti, basoa sortzea edo basoa egon ez den lekuan baso bat landatzea, ez da zergatik izan behar konponbiderik onena. Gu gara zuhaitz landatzaileak. Badakit horregatik. Baditu ez? Bale. Horregatik etorri nezkaina pixka zartzea. Ondo. Orduan, beti ez da, ez, alternatiba? Hori da. Aldi berean, nigo etortzen zaidana, zuhaitzak ez baitu landatzen, hor zerbait egon beharko da mantentzeko larrea, ez? Zerbait nahi dut esan, animaliek egon beharko dira? Bai, zalantzari gabe. Bai, esan nahi dut, belardi bat ez dezu mantentzen abererik gabe. Esan nahi dut, eta belardiak eta larreak baldin badaude da, abereak daudelako, erabiltzeko, bazkatzeko, beraz, lotuta doa.
Agian iban Euskal Herrian igual altitude, ez? Oso altutako larre batzuk igual izango dira abere gabe mantentzen dira? Hemen ez. Ez dago? Ez, baditugu larre batzuk arrokari oso lotuta daudenak, eta hor aberearen edo nahi badezue larratzearen efektuak baino agintzen du baldintza edafikoak, esan nahi dut. Badira larre harritsuak oso lotuta doazenak arrokaren pH-arekin, edo orduan hor ibili daitezke ez dakit beste normalian ez dakit ardiak igo daitezke, ahuntzak igo daitezke, baina larre horien dinamikan ez du herbiboroak ez du agintzen kudeaketa batek, baizik batez ere lotuta doa esan bezala ingurune baldintzetara. Bai? Arroka adibidez, kararria izatera. Baina guk ezautzen ditugun larre, belardi, dentxo hauek, printzipioz, galduko lirateke denbora askorekin, eta polikinaka txilardia sortuko litzateke, txilardi otadia, eta segun ze altitudetan, pagadia, ez da? Baina erakutsi nahi dizkizu eta hau da, guk Aralarren egin genduen ikerketa bat, 2005an jarri genituen itxiturak, 4 itxiturak, leku desberdinetan. Ohidu izan, 850 metroko altitudean gutxi gora bera jarritako itxitura, eta alotza eta uzkuiti daude 1200 metro ingurura, eta igaratza pixka baxuxo, 1150 edo. Eta euki izan ditugu 2000 ia lehengo urtera arte itxitura hauek, tamalez apurtu dizkigute eta gure esperimentu guztia pikutara joan zaigu. Baina hemen dituzuen argazkiak dira gutxi gora bera itxitura horiek jarri eta 6-7 urtetara. Eta bakoitzak bere erara evoluzionatu du. Hau da, ohiduik ikaragarri aldatu da, ziurtatu gendun itxitura hauek jarri aurretik mendiko larre honen konposizioa oso antzekoa zela, eta ben itxitura jarritakoan, neurketak egiten aritu ginen 6 urtez jarraian, eta ohiduiko landare komunitate itxitura barrukoa ikaragarri aldatu zen oso denbora gutxian. Aldiz, esate baterako igaratzakoa askoz motelago doa, askoz ere dinamika lasaiagoa darama, eta honek esan nahi du, mendiko larreak izan da ere, eta gainera guztiak Aralarren bereiztuta daude leku desberdinetan, baina nahiko hurbil esango genduke dinamika desberdina dutela. Orduan zuek pixkat ideia egiteko zer nolako aldakortasuna topa dezakeen. Guk laginketa esan bezala, laginketa pila bat egiten ditugu, lurtzorukoak, eta gero konposizio floristikoa eta belarraren kalitatea ere neurtzen dugu. Eta ikusi hau da, ohiduin, 2009ko ekainean, ikusi eskuinekoa, esan gabe ere asmatuko zenukete zein den barrua eta zein den kanpoa. Eta ikusten badezue, dominantzia ikaragarria dago graminea edo belar, nahi badezue arrunki belar deitzen dugun horietaz, ez? Eta aldiz kanpoan ikusten da beste itxura bat, landare espezie desberdinak ikus daitezke itxura desberdina du, ez? Eta hau da, gertatzen dena normalean larratzeari uzten dionean, belardi batek polikinaka lehenengo urtetan egingo duna da, belarra hazi, belarra hazten batzuk lehiakorragoak dira eta lehiakorrenak izaten dira belarrak, gramineoak deitzen dugunak, bai? Eta polikinaka joaten dira landare txikiak itotzen. Eta aldiz, ganadua dabilen lekuan, indarrak entzen dio, larratzeak berak indarrak entzen dio oso lehiakorrak diren gramineo hauei, eta mantentzen dutena da belarra motzagoa, argiagatiko lehiakidetza hori murrizten da, eta beraz landare espezie txikiagoek bizitzeko gaitasuna izaten dute. Horregatik, gure datuen arauera, dibertsitate altuagoa da larratzea mantentzen den lekuetan, bai? Ikusteko, hau lurtzoruan ere, begiraia, goian, izaten da, larreak daukan
nolabait geruzapena, lurtzoruaren ikusten baduzu markatuta dagoen karratu honetan, ikusten da metatzen ari dela nolabait belar ustela, ez? Guk materia organikoa esaten duguna, polikinaka usteltzen eta deskonposatzen joango den belar hori metatu egiten da, ez du abereak jaten, beraz, simeltzen da eta metatzen joaten da. Eta horrek egiten duena da, geruza isolatzaile ikaragarri bat, ez? Eta bekoa daukazue, larratzean beti bezala mantentzen den nolabait lur zatiaren, ez? Eta ikusten badezue, belarraren deskonposizio geruza hori txikiagoa da, bai? Finagoa da. Bueno, eta ikusi, oiduiko itxitura hori, hau izan zen 2012an, nolako itxura daukan barruan eta nolako itxura kanpoan. Kanpoan ikusten dira gorotzak eta ikusten dira hainbat ikusten da jarduera aberena, ezta? Eta guk ikusi genduna zen, orokorrean, ekologikoki onura gehiago eskaintzen dizkigula larratzen den mendiko larre batek, abandonatzen den larre batek baino, bai? Graminioak esan bezala dominatzaileak bihurtzen dira abereak desagertzen diren momentuan, horrek ekartzen du espezie dibertsitatea jaistea. Guk garai honetan ez genitun polinizatzaileak aztertu, baina polinizatzaile dibertsitatea ere jaitsi egiten da landare dibertsitatea jaisten bada. Ikusi gendun temperaturaren dinamika oso egonkorra zela, lehen irudean ikusi duzuen isolatzaile nolabait belarrak egiten duen geruza isolatzaile horrekin, lurtzoruko temperatura askoz ere konstanteago mantentzen da. Neguan ez da hainbeste hozten eta udan ez da hainbeste berotzen. Gutxi gora bera, atatzen zitzaigun ikusiko dugu gero irudi batetan. Oso sensoreak izan genitun eta oso konstantea. Eta aldiz, larratzea egunean, gora bera ikaragarriak egiten ditu lurtzoruko temperaturak. Askoz eragin zuzenagoa jasotzen dulako ingurune temperaturaren, ez? Orduan, udan gehiago berotzen da eta neguan gehiago hozten da. Baina, justu gehiago berotze horrek nolabait abantaiak ematen dizkie mikroorganismoei. Mikroorganismoen jarduera aktiboagoa da. Eta ikusten dena da jarduera horri esker CO2 fluxua jaitsi egiten dela, esan nahi dut. Lasaiago eta hobeto funtzionatzen dute mikroorganismoek larratzen den eremuan, itxitura barruan baino larratzerik ez dagoen. Beraz, CO2 fluxua, hau da, pixka bat hori, berotegi efektua nolabait eragiten duten gasetako baten fluxua, handietzen da larratzea desagertzen den belardi edo larre horretan. Bai? Nola dago hori erlazio hori mikroorganismoak handitu egiten dira, beren aktibitatea handitu egiten da, eta hortik nola dator karbonoa? Ikusten duguna da, larratze egunean, nolabait beraien jarduerarako baldintza hobeak dituzte, temperatura baldintza hobeak, suposatuz beti ezetasuna ona dela. Hemen gakoa da gure mendiko larreetan normalean ezetasun maila ona izaten dela uda sasoian. Batzuetan lehortea dauzkagu, badakigu hori ere aldatzen ari da, baina printzipioz ezetasun maila egokietan larratze egunean temperatura baldintzak egokiagoak dira. Orduan, mikroorganismoek lanerako aktibo egoteko baldintza hobeak dituzte. Horregatik jarduera entzimatikoek gora egiten dute, bai? Horrek esan nahi du gehiago hazten direla, mikroorganismoen biomasa handitu egiten dela. Baina handitze horrek ez du ekartzen arnasketa askoz gehiago egotea, beraz, CO2 fluxua txikitu egiten da, bai? Eta ez hori bakarrik, ikusi dugun beste gauza bat da, eta hurrengoan dago hau, belar kalitatea, larratzea dagoen lekuan, azkenean, aberek egiten dutena da sega lan hori, ez da? Orduan, larreak berez egiten duna da birsortu belar gorputz hori, ez da? Jandako hosto horiek berriz sortu. Sortzen diren hosto horiek gazteak izaten dira nutritiboki hobeak. Proteina gehiago izaten dute, edo proteina zuntz erlazio hobea. Eta horrek esan nahi du, larratzea mantentzen den belardi, larre horietan, mikroorganismoei erortzen zaien materia organikoaren
digestibilitatea ere hobea dela, beraz, erresago birziklatzen dutela, baldintza hobeak dituzte, temperatura aldetik, eta gainera, nolabait bertan, gorotzen bidez, itzultzen zaien material vegetal organiko hori erresagoa da digeritzen. Hau da, beraien jarduera ere nolabait hobetu egiten du. Eraginkorragoak bihurtzen ditu. Eta efektu guzti horiek dira nolabait katean ematen direnak, beti ere abereen larratze orekatu batekin, gainlarratzeak ere arazoak ekar ditzake noski. Baina hortxe dago gakoa, ze larratze maila mantendu. Orduan, oin zabiltza onuren inguruan? Onuren inguruan, hori da. Beste onurarik aipatu ez duzuna, ez dakit, okurritzen zaizuna, ja bestela pasatzeko, ja beste gai batera pasatzeko, baina igual pasatu horretik, bai. Bakarrik jarraitzeko esan dugu ez, bazkatzen dira mendiko larre hauetan abereak, eta hemen daukazue, aipatu dizudan bezala, bazka kalitate hori neurtzeaz gain, gero hortaz elikatzen diren ardiek ekoiztutako esne eta gaztak aztertu genitun ez da. Eta, hemen ateratako adibide batzuk, ikusten da, bereizten da bailarako gazta, edo bailaran bazkatzen duten artaldeetatik ateratzen den esne eta gaztak ezaugarri batzuk dauzka, eta mendian bazkatzen direnak eta bertatik ateratzen den esnetik eta egiten den gaztak beste ezaugarri batzuk, bai? Orduan, orokorrean ikusten da mendiko gaztek gantz gehiago dituztela, bai? Pentsako dezakegu, orduan okerragoa da, baina gero gantz motak aztertuta, ze hori da askotan ardi esnearen kalitatearen azterketa egiten denean neurtzen da gantz kopurua, portzentaietan proteina kopurua, baina ez da sakontzen, ze gantz mota. Orduan, guk lankidetza daukagu elikagaien segurtasun eta kalitatean aritzen diren biokimikoekin, eta beraiek aztertzen dute gantz soslai osoa, vitaminak, tokoferolak, terpenoideak, beste mota batetako osagaiak, ez? Eta ikusten dena da, mendiko gaztan agertzen zaigun gantz soslaia osasuntsuagoa dela. Hau da, osasunerako onuragarriak diren gantz gehiago dauzkala mendiko gazta horrek. Eta guk pentsatzen duguna da, hori beste faktore batzuen artean horretan eragiten duela larreen dibertsitateak eta larreetan topatzen dituzten landare espezie desberdin guzti horiek. Orduan onura biodibertsitatean eta onura gero bertatik guk ateratzen ditugun produktuetan. Hori da, bai. Alde txarra... Zer da gantz? Gantza... Grasa. Bai, koipea. Bai, gantza, koipea. Hori da. Zein da desabantaila? Ba, ekoizpena. Sistema hauek ekoizpen aldetik, sistema intentsiboak baino gutxiago ekoizten dugula. Hau da, esne litro gutxiago, horrek esan nahi du gazta kilo gutxiago, eta gure gizarte honetan errentagarritasun ekonomikoari begiratzen zaionez, nolabait egiten den ingurune politikan edo nekazal politikan hobeto esan da, benetan ez dago olako sistema hauen aldeko aposturik. Azken finean, argudiatzen dutena da ekoizpena baxuegia dela, eta honek ezingo lukela mantendu gizarte baten eskaria, ez da? Eta hor beste debate bat dago. Hemen debate potentea dago, ez? Debate potentea dago. Hemen dago debate bat alde batetik intentsibo. Hori da. Hor sartuko gara igual. Bai. Zeri beste debate bat dago, landareengatik elikatu, edo animalengatik elikatu, edo biengatik hori da horra gero sartuko gara igual. Bai, nahi zuenean, bai. Intentsibo. Nik imaginatzen dut, abeltzaintzak, ez dakit abeltzaintza estentsiboa nik galdetzen badizut. Badauka, intentsiboak badakit baietz, eta orain igual ondo litzateke aipatzea, ze inpaktu dituen, abeltzaintza intentsiboak. Igual hor sartuko gara, ze inpaktu ditu abeltzaintza intentsiboak, eta ze inpaktu ditu baldin baditu estentsiboak. Nola alderatu daitezke? Bai,
Bueno, ez da galdera erresa, sistema intentsiboetan ere gradiente badago, bai? Baina orokorrean intentsiboak zer dauka? Daukana da ikaragarrizko menpekotasuna kanpoko nola esan nuke, kanpotik ekartzen di inputak, ezta? Hau da, norberak bere baratzean sortu baino edo bere etxaldean, ustiategitza ez gustatzen etxaldea gustatzen zait, etxaldean gutxi sortzen du, lurrari lotu gabeko sistema bada, lurra gutxi erabiltzen du abereak, eta bazka guztia kanpotik ekartzen da, bai, pentsuak. Argentina, Brasil... Argentina, soja, bai, pentsuak kanpotik, soia Argentinatik, jakinda zer nolako sarraskiak egiten diren Argentinan soiagatik, ze hori ere beste kontu bada. Soia iparralden ekologikoan landatzen dute, eta ekar genezake iparraldetik, beste prezio baten, baino gainera pentsua erostera joten danean hartzaiak, esaten digu, nik askotan pentsu bat eskatzen dut, eta ekartzen diate gogoa ematen dionak, pentsu saltzaileak, ze merkatuak agintzen du, eta askotan hartzaiak zailtasunak dauzka nahi duen pentsu hori lortzeko. Eta, noski, jasten bagera soiaren laborantza nola egiten den, eta nolako kaltea egiten zaien Argentinako nekazari txikiei, hori alde batera utzita, zekaleak, Ukrainiako gerrarekin zer gertatu da, zereal guztia, merkatuak agindu du, zereala preziozigo da, zergatik, enpresa hondiek gorde dituztelako prezio eskari eta eskaintzarekin jokatzeko, ez? Eta orduan, azkenean, zerealista nolabait makroindustrialek nahi dutena da aberastu. Beraz, zer dauka intensiboak? Guzti horren menpe dagoela, merkatu baten menpe. Eta gero, kutsadura, esan nahi dut, intensibo batek egiten duna da, eremu txiki batetan, ganadu abere asko kontzentratu, baina abere horiek gorotza, ximaurra, hori guztia egiten dute. Zer egiten dute ximaur eta guzti horrekin? Askotan, zabaldu monokultiboak diren belardi batzuetan, baina lurpeko akuiferoak kutsatu, nitrato kontzentrazio altuak izaten dira sortzen dituztena, beraz kutsadura. Gero, animaliak ordu asko ikuluan. Horrek ekartzen du ere animaliak ez gaixotzeko botika gehiago, antibiotiko gehiago eman behar izatea prebentzio bezala. Gaixotasuna heldu aurretik botika, antibiotiko ikaragarri pila. Horrek, gero antibiotiko horiek ere berriz ere uretara edo lurrera doaz. Eta gero azkenik, eta batez ere esnetako behietan gertatzen dena da, artoa landatzen dute lolium batekin batera, edo loliuna da gramineo bat oso produktiboa, baina kimikoki ongarriztatzen dute, beraz, ongarri kimikoa ere kanpotik ekartzen dute. Zein da duten abantaila? Litro pila ekoizten dituztela, eta litro horien salmentarekin eta irabaziak ateratzen dituztela. Abantaila orduan kuantitatiboa, kualitatiboa ez da. Hori da. Orduan kuantitatibitate horrek agindu egiten du, ez? Hori da. Gaur egun oroar, gaur egungo gizartean nik uste dut, bai. Hori da. Eta berez, klaro, entzun daukiko duzue, berotegi efektua sortzen duten gasak. Orduan, zer gertatzen da, badira metodologia batzuk aztertzen dutenak etxalde batetan edo intensibo edo estensibo batetan ziklo guztia, ez? Urtebeteko zikloan zer sartzen den, zer ateatzen den, eta egiten dute olako berotegi gasen emisioaren balantze bat, bai? Baina gero datua ematen da zenbat CO2 baliokide isuri den esne litroko. Claro, hor dago trampa. Zenbat eta gehiago ekoiztu, isuria txikiago aterako zaizu, bai? Gero gainera, pentsua elikatzen den abere batek metano gutxiago isurtzen du, adibidez, mendiko belarraz elikatzen dena baino, ze normalean mendiko belarrak zuntz gehiago dauka, pentsuan batez ere izaten da
proteina eta gero almidoia, ez? Oso errez digeritzen den karbohidratoa eta proteina. Aldiz mendian zuntza daukazu, zelulosa daukazu zuntz bat, kostatzen dana askoz gehiago digeritzea eta horrek ekartzen ditu metano emisio gehiago, bai? Orduan, zer gertatzen da? CO2 edo isuriak neurtzen baditugu esnelitroko, abeltzantza ekstensiboa beti galtzen ateatzen da. Galtzen ateatzen da, litro gutxillo ekoizten ditulako eta gainera metano gehiago isurtzen dulako jaten duen bazkagatik. Gai horrekin sartuko gara igual? Bai. Bueno, lehenik eta behin guk zaborraren gaia lantzen dugu naturuzkolan eta hondakinak eta bestea, eta nik uste gure imaginarioan oroar dagoela, zaborra batez ere etxean sortutakoa, ez? Gero igual kotxen tubo eskapea eta horrela, eta hola. Gero igual etorriko da industria eta industriako kontuak, eta azkenengo, gure imaginarioan, nik uste dut, abeltzaintza kontuak azkenengo datoz, eta nik oin buruz ez dakit estadistika, baina munduko kutsaduran eguneko oso handia dator, ez gabit hitz egiten eguneko 1 edo eguneko 2, baizik eta da zati oso handia kutsaduran. Zati handia da, bai. Baina esan bezala, nolabait industria garaian edo iraultza industrialarekin batera etorri zaigun nekazaritza eta abeltzaintza ereduek dute nolabait horren erru handiena, ez da, intensiboak. Eredu industriala. Hori da. Horra aplikatuta. Hori da. Orduan, guk aztertzen ditugun sistema estensibo hauetan zer aldarrikatzen dugu. Zergatik ez dira ematen metrika horiek azalerako, erabiltzen den lur azalerako. Hau da, eman beharrean ekoizten den produktuko emisioa egin erabiltzen den lur azalerarekiko. Eta hor ja aldatu egiten dira datu guztiak. Zergatik estensiboak lurra erabiltzen dulako eta lur horretan ere karbonoa bahitu egiten da. Orduan, aberek isurtzen duten edo igortzen duten metanoak, baina erabiltzen den lur azalera horretan metatzen den karbonoak konpentsatu egiten dira. Eta aldiz, sistema intensiboek lurrik ez duten ez erabiltzen ez dago inolako konpensaziorik. Estensiboan, pentsua erabiltzen da, batzuk gehiago, bestea gutxiago, baina normalean, oinarrian, belarditako bazka dago, hau da, belarrean oinarritutako elikadura badago, ezta? Orduan, horrek esan nahi du, kanpoko input horien menpekotasun txikiagoa dagoela. Orduan, zenbat eta baserritar batek bere baserri inguruan bailaran belardi seminatural gehiago izan, abereak modu egoki baten antolatuta bazkatzen baditu, kanpotik, hau da, burujabeagoa izango da. Eta kanpoko nolabait ekarri beharreko produktu horien menpekotasun txikiagoa izango du. Askotan kritikatu izan da, berotegi efektuaren kontuarekin eta aldaketan klimatikoaren kontuarekin, ez? Abeltzaintza, animalia eusnarkariek, euren lau estomago urdaio horietan metanoa sortzen dutela, ni lehen pentsatzen nuen puskerrak zirela, baina uste dut korroskada gehiela. Hor da hori mite bada. Zaten da animalien puskerrak eta metanoa eta korroskada da. Orduan, korroskada kantide pile bat eta orduan metanoa joaten dela, atmosferara, eta horrek egiten duela intensifikatu berotegi efektua eta kontu hori. Hau asko erabili izan da, hain zuzenera kritikatzeko abeltzaintza. Bai, hori da. Nahi badezu, jarriko dugu audiovisuala, eske oso ondo esplikatzen du berotegi efektua sortzen duten gasen dinamika zein den, ze berez, audiovisualan ikusiko duzu, baina dauzkagu hiru gas mota, ez da? CO2, hau da karbono dioksidoa, gero oxido nitrosoa eta gero metanoa, bai? Orduan, hiru gas horien dinamika atmosferan oso desberdina da. Eta erregai fosiletatik sortzen den karbono dioksidoak atmosferan iraun dezake 100 urte edo gehiago. Eta aldiz metanoak askoz epe laburragoan irauten du atmosferan, ze izaten da gero landareek fotosintesirako erabiltzen duten molekula, ez da? Orduan, metano hori CO2 bihurtzen da, baino da nolabait CO2 biogenikoa. Desberdin da CO2ak bide desberdina edo dinamika desberdina dauka erregai fosiletatik sortzen bada, ala nolabait CO2 bizidunetatik etorria baino.
Orduan zirkuluan sartzen da, eta nolabait ikusiko duzu audiovisualak ulertzera ematen du abeltzaintzak ez duela benetan gehitu gaur egun atmosferan daukagun CO2 gehipen hori. Hau da, klima ez da berotzen ari abeltzaintzak metanoa isurtzen duelako. Diferentzia da, karbono dioxidoa doa atmosferera, baina lurrazpitik hartu dugu petroleoa gazatik gatza. Hori da. Eta beste aurretik ere ja bazegoen, zatik aurretik ere ja aberea bazeuden, eta horregatik da. Hori da. Eta antza gainera esan bezala etxeko abereak baino lehen zeuden megafauna, megaherbiboro hauek, sortzen zuten metano kopurua estimatzen da gaur egungoaren oso antzekoa dela. Gaur egungo abelburuek sortzen dutenaren oso antzekoa. Beraz, karbonoaren ziklo barruan sartzen da, eta oreka batetan egongo litzateke, eta ez litzateke temperatura igoko, oraintxe bertan igotzen ari den bezala, CO2 hori metatzen ari delako atmosferan, ez? Hori da. Jarriko dugu orduan? Bai, jarriko dugu, aber. Ikertzaileen azterketen arabera, gizakiek eragindako berotegi efektuko gasen emisioen 14% abeltzaintzak eragindakoak dira. Industriaren eta garraioaren emisioak erregai fosilek eragiten dituzte. Nekazaritzak berriz, jatorri biogenikoko metano eta oxido nitroso gisa isurtzen ditu gas gehienak. Hala ere, hausnarkarien metanoa ez da ikatzak edo petrolioak sortutako CO2 gasen berdina. Erregai fosilak erretzen ditugunean, CO2 berria isurtzen dugu atmosferara. Eta honek 100 urte irauten du, lehendik pilatuta zegoenari gehituta. Metano biogenikoaren kasua desberdina da. Belarrak eta gainerako landareek atmosferako CO2 hartzen dute fotosintesiaren bidez. Animalia batek ura jan eta korrok eginez metanoa isurtzen duenean, hori ez da atmosferako metanoaren estok garbira gehitzen. Izan ere, metanoak ez du luzaroan irauten atmosfera. Hamarkada bat igar ondoren, metano hori CO2 bihurtzen da berriro, fotosentian erabiltzen dena, zikloa itxiz. Prozesu hori behin eta berriro errepikatzen da. Industrian eta garraioan berriz, isurpenen 100% CO2 berria ekartzen diote atmosferari. Milioika urtean zorupean egon den karbonoa alegia. Demagun atmosferako CO2-aren estoka urez betetako bainuontzi bat bezalakoa dela. Bainuontzia atmosfera da, ura CO2 atmosferikoa, iturriko zurrusta CO2 emisioak dira eta ustulekua atmosferatik CO2 kentzeko berezko gaitasuna da. Industria iraultzaren aurretik, ur zurrustaren kantitatea ustubidean zijoanaren berdina zen. Beraz, bainuontziko ur maila etzen aldatzen eta hala gertatzen zen atmosferako CO2 kontzentrazioarekin ere. Industria iraultzak oreka hori irauli egin zuen iturria oso azkar eta bortizki irekiz. Horren ondorioz, atmosferako CO2-aren kontzentrazioa hazi eta hazi eginda lurra berotuz. Hala, CO2 atmosferan egonkortzeko, iturria itxi egin behar dugu. Horrek, zalantzarik gabe, energia berriztagarrietara azkar aldatzea eta energia gutxiago kontsumitzea eskatuko du. Lehenago aipatu dugun bezala, hausnarkarien metano biogenikoa beste kontu bat da. Izan ere, metanoa berehala bihurtzen da CO2 biogeniko. Ustubidetik doan ur kantitatea iturritik ateratzen denaren ia berdina dela esan dezakegu beraz. Eta horrek, berdin segituko du datozen urteetan, hausnarkarien kopurua handitzen ezpada. Grafiko honetan, Europako ardi eta hauntz sektorearen metano emisioen joera ikus dezakezue. Emisio horiek 3% murriztu dira urtero. Oxfordeko Unibertsitatean garatutako neurketa metodo berri bat, isurpenak berotzearekin lotzeko gai da. Honek erakutsi duenez, sektore horrek ez du atmosfera gehiago berotu. Beraz, ardiek eta hauntzek Europan etorkizunean eragingo duten berotze efektua neutraliza dezakegu uneko emisioei eutsiz gero. Are gehiago, ardiek isurtzen duten metanoa urtean 1% murrizten badugu, atmosfera hozten ariko gara. Erregai fosilen kasuan ordea, emisioak erritmo berean murriztuko bagenitu ere, oraindik ere berotze handia eragingo genuke.
Baina kontu honetan, dana ez da metanoa. Berotegi efektua eragiten duen hirugarren gasa oxido nitrosoa da. Atmosferan 101 urte irauten du eta tona bat oxido nitroso 275 tona CO2-ren baliokidea da. Klima aldaketari eta lurrari buruzko IPCC taldearen azken txostenaren arabera, larreekin lotutako abeltzaintzak eragiten du nekazaritzako oxido nitrosoaren guztizko emisioen erdia baino gehiago. Baina balio hori eta abeltzaintzako oxido nitrosoaren eta simaurra erabiltzearen beste balio batzuk gehiegi balioetsita daude IPCC-ren 2006ko gidalerroen emisio faktoreetan oinarritzen baitira. Gidalerro hauen azken eguneratzearen arabera, artzaintzaren oxido nitrosoaren eta mindak erabiltzearen emisio faktoreak gehienez ere aurreko aldian kalkulatu zirenaren erdia dira. Azken puntua, gaur egun jende askok eskatzen du hausnarkari hazienda desagerraraztea, berotze globalari aurre egiteko. Larreko hausnarkari hazienda biodibertsitate handiko larreetan bizi da. Baina metano kantitate handiak isurtzen ditu, eta zenbat eta belar eta zuntz gehiago eduki haien dietak, orduan eta metano gehiago sortzen dute, ekoizpenean erregai fosil gutxi behar badute ere. Hala ere, larreko abelburuak iraganean basoko belar jaleek betetzen zuten espazioa hartzen ari dira, eta haiek behar zuten belarra jaten. Biek txoko ekologiko bera hartzen dute, eta larreetako zelulosa digeritzen dute. Kenduz gero, basoko beste belar jale batzuek ordezkatuko lituzkete, eta haiek antzeko metano emisioak eragingo lituzke, iraganean gertatzen zen bezala. Era berean, labore gehiago landatu beharko lirateke hazienda elikatzeko, larre sistemen galera konpentsatzeko. Abeltzaintza intentsiboa litzateke eta metano gutxiago sortuko luke, baina erregai fosilen erabilera eta oxido nitrosoaren emisioak gutxienez bikoiztu egingo lirateke. Ongarri gehiago erabiltzearen eta hazienda dentsitate handiagoa izatearen ondorioz. Gainera, paisaiak eraldatuko lirateke eta biodibertsitatea galdu. Metanoa murriztuz, erregai fosilen erabilera handitzea ez litzateke eraginkorra epe laburrean, eta gauzak are okerrago jarriko lituzke etorkizuneko belaunaldientzat. Beraz, beste honetan egin beharko genuke aparteko ahaleginak gizakiok. Erregai fosilak erabiltzeari uztean, eta nitrogeno eta CO2 aztarna gutxiago eragiten duten elikagaiak ekoiztean. Beste eztabaida bat ezartuko gara. Jarriko zut eszenatoki hipotetiko bat. Euskal Herria, orain dela 100 urte, orain dela 200 urte, hemen kontsumitzen zen gehiena igual hemen produzitzen zen. Eta gaur egun da guztiz kontrakoa. Aldi berean, 3.000 milioi pertsona gara, 3 milioi pertsona Euskal Herrian, gure lurraldea mugatua da. Eta imaginatu, ideal batera nahi dugula iritsi, zeinetan hemen kontsumitzen dugu eta hemen produzitzen dugu guztia. Aldi berean, esaten da, ez? Animaliek zela landarea jaten dituzten, ez? Landareengatik bizitzea ekartzen duela territorio gutxiago okupatzea, ze energia pasatzen denean landareetatik animalietara, 10 aldiz territorio gehiago behar da edo energia galdu egiten da nola izateko, ez? Orduan, nire galdera da, autosufizientzia, elikadura autosufizientziai begira, baduka zentzua abeltzaintzak? Galdera zaila da. Galdera zaila da. Nik ez dakit guztiz burujabe izan gaitezkeen Euskal Herrian, bai? Lehenik eta behin nire ustez kontsumo ohiturak aldatu behar dira. Esan nahi dut, behar bada gehiegi jaten dugu danetarik, ez? Eta ez dugu hainbeste jan beharrik. Bestetik, jaten dugun hori nola ekoizten da. Ze, klaro, ohituta gaudeia, supermerkatutan, kanpotik datozen, okela, barazki, frutak jatera, eta bertako produktua daukazunean bilatu behar duzu, eta gainera garestiagoa da, ez? Orduan,
nire galdera da. Hori zergatik gertatzen da. Euskal Herriak ez dauka potentzialik danetarik ekoizteko eta nahikoa ekoizteko bertan bizi garen guztiak elikatzeko? Ala, interes berezi badago hemen ekoizten dana kanpora eksportatu hobeto ordaintzen delako eta guk hemen elikatzeko kanpotik ekartzea askoz prezio merkeagoan, esan nahi dut. Azkenean, merkatu globalak ekarri duena da gurpil zoro baten bizitzea, bai? Ekarri dizkizu, begira, hori ilustratzeko, ekarri dizkizu datu batzuk, orain dela ja 5 urte, 2021ean UEUk antolatu zuen naturzientzien topaketak. Eta bertan Euskal Herriko elikadur burujabetzaz nolabaiteko, gogo eta saio bat antolatu gendun. Eta bertara gonbidatu gendun Juan Maintxaurrandieta, bere justu garai hartan Intian, Nafarroan lan egiten du albaitari, ez, berez albaitaria da, nekazal ingenieria. Eta ekarri zizkigun Euskal Herri mailako datu batzuk, esan behar dizuet datuak lortzea ez dela bat ere erresa, eta ez naiz gai sentitzen nik hau datu eguneratuagoak ekartzeko, horregatik 21ekoak ekarri dizkizuet, eta ekarri zigun nolabait, elkarte autonomoan Ipar Euskal Herrian eta Nafarroan lurraren erabileraren banaketa nolakoa zen, ez? Oso, kategoria oso orokorretan, ez da? Alde batetik, forestala, ez? Hor, kontuz, hor sartzen dira birlandaketa guztiak, baso naturalak, hau da, baso mota guztiak. Nik birlandaketak, nire ustez ez dira basoak, dira zuhaitz landaketak, bai? Orduan, baina sartzen da forestal horretan, bai? Gero, agrikola da nekazaritza, baina batez ere laborantza, osea, nekazaritza guretzako elikadura sortzeko, bai? Eta prados bezala jartzen duna dira belardiak, seminaturalak, beltzantza estensibo batek, sega belardiak jarduera horrek mantentzen duena. Eta gero gainontzekoa da, gorriz dagoena, artifiziala, ez da? Orduan, ikusi, esate baterako, Nafarroan, zenbat nekazaritza daukagun, ez? Nekazaritza lurrak 132 dago bertara bideratua, elkarte autonomoan da zatirik txikiena, eta iparralde baso gutxiago, baina nekazaritzarako lurrak 116 eta belardiak 129, bai? Orduan, zer gertatzen da? Nolakoak dira nekazaritza hori? Batez ere ilustratzeko ze nekazaritza eredu sustatzen ari den, bai? Zein den joera. Eta hau da, Juanmak ekarri ziguna Nafarrotik. Orduan, ikusten badezue, Nafarroko hegoaldean, nekazaritzarako lur gehiago bideratzen da, baina ikusi nolabait ureztatzen den nekazaritza urdinez dago eta ureztapenik behar ez duena edo sekano deitzen duguna gorriz, ez da? Eta ikusten badezue, zenbat eta hegoalderago ureztapena eskatzen duten labore gehiago, bai? Osea, gardeetan etengabeko ureztapena behar duten, ez dakit, arrozadiak, zekaleak eta abar, ez? Orduan, horrek zekarri du, esate baterako Itoizko urtegitik kanalizazio ikaragarria egitea zertara herriberara ureztapena eramateko. Orduan, ur eskasia dagoen eremutan ari gara ureztapena behar duten laboreak landatzen, hektareak eta hektareak, bai? Zertarako gainera? Kanpora gero eta gehiago esportatzeko. Kanpora esportatzeko eta ez da bakarrik Nafarroatik gehiago orokorrean balantze komertzial horretan kanpora esportatzen dela, baizik hemen ekoiztutakoa kanpoan kontsumitzen dute eta importazioak ere handitzen ari dira ze hemen kontsumitzeko kanpotik ekartzen dugu. Orduan, bestelako politika komertzial bat egongo balitz, nik ez dauka zalantzarik Euskal Herria askoz buru jabeago izango zela. Eske gainera Euskal Herrian daukagun paisaia, dibertsifikazioa eta ditugun bezala eskualde atlantiarrak, trantsizio eskualdeak, mediterraneak, mendialdea,
daukagu lekua eta azalera, elikagai mota desberdin askotarako. Araban landatzen diren zekaleak zergatik ez dira Euskal Herriko abeltzainen pentsuetan sartzen? Nahiago dutelako kanpoan saldu zerealistek, Arabako zerealistek nahiago dute beraien zereala Europan saldu, eta aldiz ekartzen dugu pentsua kanpotik eta Ukrainian ekoiztutako zekale edo laborez osatutako pentsua. Horrek zentzua dauka? Orduan, ari zaren esaten da, nik planteatu dizudan dikotomia, nekazaritza versus abeltzaintzak ez daukala zentzurik. Ez dauka zentzurik. Dena bat da esan nahi dut azkenean da ekoizpen sistema dibertsifikatuak eta egokien alitzateke nekazari, abeltzain eta baita nolabait hirugarren sektorea, elkarrekin aritzea. Eta benetan nolabait kolektibo zentzu batekin, esanez, bertakoa jan dezagun hemen, ekoiztu dezagun hemen, eta onura atera dezagun guztiak horretatik, bai? Horretarako, klaro, hemen ekoizpena, nola esan nuke, garestiagoa da, behar bada bai, duintasun bat eskatzen dalako ere ekoizten duenari, ez da? Soldata minimo batzuk eta lan baldintza minimo batzuk. Soia landatzen dutenak Argentinan, ze soldata ordaintzen diete? Edo nola liteke Perutik ekartzea zainzuriak, lau aldiz merkeago Nafarrokoekin konparatuta eta supermerkatuan egotea prezio ridikulo baten zainzuriak, ez? Nola da posible? Ze aigera ordaintzen? Nola da posible? Izatea, Perutik datorren produktu bat, lau aldiz merkeago bertan ekoizten den produktu bat daño hemen. Hemen garestiagoa da ekoiztea, zergatik? Duintasun laboral bat eskatzen dalako baita ere, ez? Orduan, kontsumo aldetik guk behar dugu ere kontzientziatu bertakoa kontsumitzeak onura besterik ez digula ekarriko, bai? Eta bestetik apustu politikoa. Zergatik ez zaio gehiago laguntzen bertako ekoizleari? Zergatik ari gara beti kanpora begira? Esate baterako, Katalunian txerriak, txerri ustiategiak. Europa mailan uste kontzentrazio handiena Katalunian dagoela, baina sortzen diren txerriki guzti hori Europara bidaltzen da, eksportatzeko da, ez da Kataluniako biztanleak elikatzeko. Orduan, gizentzen ditugu abereak, kanpora bidaltzeko, eta gero Errumaniatik datorren okela jaten dugu guk, ez? Mundu globalizatuaren paradoxak gauzak merke lortu, eta merke lortzeak garesti ordaintzen gabitz beste zentzu batzutan. Hori da. Gauzak produktua merke daude, baina beste hainbat zentzutan oso garesti gabitz ordaintzen, zentzu sozialean, zentzu ekologikoan, eta hor. Era bat. Nik adibidez, orain dela pare bat urte, jardunaldi batzutan egon nintzen Pirineotan, eta ezagutu nituen Anso eta Aragoiko abeltzain batzuk, eta ohartu nintzen, ez zutela batere harreman honik ostalaritzarekin, bertako ostalariekin. Ostalariek esate baterako esaten zuten, claro, ostalariari interesatzaio turismoa erakartzea. Turismoa erakartzeko berdin zaie hartza, otsoa, zer dago hemendian, berdin zaie benetan abeltzainen egoera zein denez. Eta aldiz, jutentzea bertako ostalitza, bertako jatetxetara, eta claro, Ansora jutentzea eta ze eskatuko dituzu arkume txuletita batzuk, ez da? Eta ez dira bertako arkumiak. Ez dizute ateatzen bertako bailaretan hasi den arkumerik. Ekartzen dute Irlandatik edo merkiago, eta gero Ansoko hartzaiek ezin dutenez bailaran hil arkumiak ez daukatelako hiltegirik, Hueskara edo Zaragozara jaisten dute, eta hiltegia arduratzen da beraien okela banatzez. Orduan, arazo pila bat daude, baina lehenengo urratsa da, adibidez Baztanen, kontrara, Baztanen badaude ostalaria, badago hirugarren sektoreko jendea elkarrekin, bertako ekoizleekin lanean.
eta bertako landetxeetan eta bertako jatetxeetan bertako baserritarren produktuak erabiltzen dituzte eta eskaintzen dituzte, ez? Orduan, hor ere bide luzea dago egiteko. Hemen daude bi plano bezala, ez? Plano estruktural instituzionala eta gero plano ez dakit kontzientzia mailakoa edo morala. Hori da. Eta gero dago elikagaien industria bat oso boteretsua. Eta orduan hori elikagai industriak agintzen du merkatuan. Orduan jutentzea eroskira eta bertako produktua izaten du txoko bat, etiketa txikia eta jun behar dezu irakurtzen non eginda dagoen, ez? Eta gero karretilla ikusko duzu leku guztietan, karretilla industriala da, elikagai industrialak eta hori, dena merke, baina euskalo ze kalitate eta ze bermekin, ez da? Ederto. Nik esaten dut, benetan badago apostua politikoa bertako produktuen ekoizpenerako eta deitzen den errentagarritasun horren alde egiteko, errentagarritasuna ez bakarrik ekonomikoa baizik guztia, ez? Bertan ekoizteak, bertan mantentzeak, abeltzantza bat, nekazaritza bat, paisaia mosaiko bat mantentzea, klaro, desagertzen dira bereak, paisaia sastrakaz beteko zaigu, materia organiko pilaketa ukiko dugu leku guztitan eta zegin behar dugu, desbrozatu makinariaz eta hasi behar dugu mendiko erregaia ateratzen. Abereak ez badu jaten, zenek jango du materiali, edo suteak izango ditugu. Luzera begira hor basoa sortuko zen, kontserbazionistak eta ekologistak oso pozik, batzuk bentzet. Beste batzuk igual ez? Oin zure diskursu entzunta gero? Bai, niko esango nuke, arazoak ere ekarriko lituzkela horrek, bai? Esan nahi dut, nik ez dut esaten eta pentsatuko duzu basoaren kontra nahola, eta ez da. Nire ustez, azken finean lurralde antolaketa bat dagakoa, eta eremu desberdinetan lekua egin bertzaio guztiari, utzi bertzaio basoari bere dinamika, utzi bertzaio bere sastrakadiari, iratzadiak, belardiak, esan nahi dut, denontzako egon behar da lekua, ze hor dago dibertsifikazioa, bai? Dana baso izateanik ez den nahi. Eta gero gainera, esan bezala, klima aldaketarekin arazo bat bihurtzen ari da materia erregaia metatzea basoetan, eta ez doa basoa izan behar, sastrakadiak edo pinudietan izan daiteke, esan nahi dut azkenean, materia erregai horren edo materia organiko horren kontsumoa abereek egiten dute, eta abere horietatik gero elikagai bat ateratzen dugu, eske gauza eraginkorragorik ez dago. Orduan, abereak entzen badituzu, zertaz elikatuko gea. Kontzentratuko dituzu leku batzuk sistema intentsiboan ekoizteko. Orduan, naturalizatuko duzu eremu zabal bat, baina gure elikadurarako sustatuko duzu nekazaritza intensiboa eta abeltzaintza intensiboa. Orduan, lehen esan ditugunakin, erregai fosil gehiago, kanpoko ongarri gehiago, kutsadura gehiago, kalte guzti horiek gehitu ingo dituzu, ze elikagai guztia hortik atera behar badugu, eta ekstensiboa eta lurra erabiltzen duen nekazaritza desagertzen bada. Orduan, zein da konponbidea? Konponbidea da orekatzea, da lurralde antolaketa bat, eta ez gera sartu energia berriztagarriarekin. Ostra, horren nuen espero sartzea, Baina lurragatiko kriston lehia daukagu, esan nahi dut, nolabait panel solarrak nun jarriko ditugu basoetan? Ez. Larretan jartzen dira, ez? Claro. Espateiatuetan edo, bestela larretan. Orduan berriz ere larrei eremuak entzen, energia berriztagarriaren izenean, eta orduan zenbat berriztagarri, nolakoa, non, eta guzti hori oso konplexua da, ulertzen. Esate baterako orain ari dire egiten Araban, eta Eusko Jaurlaritzak ustez sustatzen du hau, eguzki panela jartzen diren lekua patata ereitea. Bateratzea,
ikerketak egiten ari dira, panelak dauden lekuan, panelen azpian patata ereitea. Eta diote guztiz bideragarria dela, eta soluzioa izan daitekela. Lur berea, erein, eta gainera... Ostra, oso futurista, zeinek imaginatuko zuen etorkizunean... Eta beste batzuk inbertitzen ari dira haragia sortzeko, ez? Haragi artifiziala. Hau da, kultibatzeko haragi hori, ez da? Esaten dute gainera, zero ez duela ezer kutsatuko, eta gainera oso osasuntsua izango dela, ze gizakiak diseinatuko du zer nolako haragia nahi du, txuleta itxure emango diote, baina zelula ama batzuetatik sortua eta artifizialki sortutako haragiaren aldeko apustu egiten ari dira. Bueno, bai, progresoa, ez? Pausoz pauso, etorkizunera. Bueno, eta etorkizunen zer dago, abildegi, igual. Ez dakigo. Bueno, ez dakit, nik hemen banituen galdera gehiago, ja, pixkat aterrizatuz, ez? Hemengo hainbat fenomenotara, ez dakit, merezi hortan sartzea, o... Behar bada, ez dakit, publikoa, zer komentatuko galdetu nahi du? Bai, nik utziko nuke igual, oin publiko aldetik, haber zerbait da... Edo iritzia eman, ez da, edo galdetzia ere, iritzia... Nik oin egingo nukena, igual, hau zuri pasatu. Eta nik erabiliko dut mikrofono hau, gogoratu, hemen grabaiten gabitz YouTuberako, ez? Eta orduan bate galdeketia gure badago ez da danok entzuteko, hemen gauzenok baizik eta interneten bate ikusi badago entzuteko galderia, zein jan. Orduan, oin zuen txanda da, bate gure badago, zoze galdetu, iritzia emun, egotan adalakoa. Apa, arratsaldean. Arratsaldean. Eskerrik asko, interesgarria solasaldia, Jakin izan bagenu, igual zerbezatxo bat elkarri, beste giro batian egongo ginean, Bueno, nik ezakit lotu dut aurreko astelenian egon hemen, ez? Abiatu zianian jardunaldiak, ondjoen mundu hori erakutsi zigun, goratzen zen. Bueno, Arantzadiko zera, ez? Eta, bueno, arek be, larren aldarrikapena egin zuen, baita, ez da? Bai, ze hor nonbait larreetan, larre testu inguru horietan dauden ondjo, micelio, hifen, zera hori galtzen doiala, be baita, ez da? Seguramente, hori, larre gero eta gutxiago daudelako. Orduan, galdera pixkat horti doia, ez? Zuek aztertu dozue hor larre horietan zeratako ondjoak, zeratako bizitza fungi hori dagoen eta ia nola laguntzen dion, kablen erakutsi dauzun irudi horietan baita naiz pentsatzen, hor azpian baita ze bizitza dagoen eta ia horrek nola laguntzen duen edo. Bueno, pixkat hortik galdera. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri galdera batik. Bai, sartu gara, askotan ondjoak esaten direnean behar bada perretxikoak etortzen zaizkigu burura, ez da? Eta justu guk gure belardiak aztertzen ditugunean ez da garai ona izaten perretxikoak bertan ikusteko, baina azken bizpahiru urtetan lurtzoruan ari gara neurtzen analisi molekularren bidez, bai bakterio eta bai mikroorganismo komunitatea eta bakterio eta ondjoak, ez da? Orduan, ondjoek badakizue lurpean IFA sortzen dutela, eta ez dezue imaginatzen ze dibertsitate ateratzen zaigu. Bueno, bakterioena kostaiten zaigu manejatzea ere dibertsitate hori, ez da? Orduan, ondjo espezie gutxiago daude, batzutan zailtasuna da teknika molekular hauekin ezin dugula espezie mailara iritsi, baina talde desberdinak ja ikusten ditugu. Orain ari gara aztertzen ea talde jakin batzuk, eta bereziki ondjoetan bakizute, ondjoetan badaudela endomikorrizak, sinbiosian bizi direnak eta izugarrizko onura ematen diotenak landareari eta beraz ekosistemari. Eta begiratzen ari garena da ea
ze onddo komunitate eta ze bakterio komunitate dagoen erlazionatuta belardi horretan burutzen den kudeaketarekin. Orduan, oraindik aztertzen ari gara, uste dut oso datu interesgarriak izango direla, ze azken finean esan bezala larre belardien gakoa da kudeaketa nola egiten den, ez? Eta guk aztertu ditugu belardi desberdinak eta desberdin kudeatzen dira. Orduan guk ere bilatzen duguna da kudeaketa egokiena zein den jakitea. Eta kudeaketa egokienaren horretan sartzen ditugu parametro pila bat. Eta horien artean mikroorganismoen dibertsitatea, bakterio eta onddoen dibertsitatea. Orduan, momentuz, gordinik dauzkagu datuak eta onddo dibertsitatea lurtzorukoa ikaragarria da. Baina belardi guztitan, ikusi nahi duguna da ia ze talde dagoen erlazionatuta ze kudeaketa motarekin edo badagoen erlaziorik kudeaketarekin, edo konposizio floristikoarekin, edo urtetan eman zaion erabilera horrekin. Nik egin dezaket galdera bat publikoari. Zuek hemen oinatin ikusi duzue, oinatiarrak zaretela suposatuz danok, urtetan zehar, azken 30-40 urtetan paisaian aldaketa handiak somatu dituzue? Edo ezagutzen dituzue galdu diren baserriak edo galtzear dauden baserriak? Dana, pinuz josi dozue, ingurua, claro. Flipa egiten dut garai bateko argazkiak ikusi eta zer nolako larre eusen herritik inguru zabal, herritik hurbil eusen zera guzti horietan, ezta? Horrek lehen zuek aipatu duzuen, ez? Garai bateko larre, horbe, ez dakit nola deitu, larre, desiera hiriente edo esaten txakona. Bai, guk deitzen diogu sega belardi, bazka belardi, hor bereizten dugu badirelako belardi batzuk ez direnak mozten, baizik bazkarako erabiltzen ditu eta gehienetan ia urte osoan zehar ibiltzen dira hor abereak baino karga basuan, eta sega belardiak, mozten den belardia, normalean aberekin batera, txandakatuz, baina mozten den belardia ez da moztu bakarrik egiten, baizik normalean izaten da gauza misto bat. Behin bita mozten da, baina abereak ibiltzen dira udaberri aldera, neguan, eta kudeaketa hori. Gauza da, pinudiz josi dute paisaia, hori zalantzari gabe. Nik ezautzen ditut hartzai batzuk, pinudia izan duten lekuan, larre belardia berreskuratu dutenak. Normalean nik ez dakit pinua botatzen denean hemen jendeak ze joera daukan. Pinudia egon den lur sail horretan? No. Oin dagoen joera hor nonbait da bebaita, ez dakit, ez da? Hemen jende pila badako erentzian jasota pinudi bat, ez dakizema, familiakin eta auta bestia, ez da, gara oine dagoen joera zein da, zuk pinadi hori edo udalari edo kooperatiba bati zeratu, saldu edo bera kudeatu, baina baso jarraiketa, baso bihurtzeko. Kontua da, hemen, debate politia baita, lehen aipatu duzuna ni basozalea naiz, baina larrediak ere gustoko ditut jakina. Kontua da, zeren arabera egiten dozu, lehen aipatu duzun zera hori, ez da? Kudeak eta hori, ez da? Zenbat, nola esan, ez? Baina zenbat larre, zenbat baso, ze espazio, badago, ez dago formula magiko hori. Erreferentziarik, ez? Esateko Euskal Herrian, ez dakit zeren arabera ingo duke, ez da? Baina kriterio naturalak erabilita, ze larre hektarea behar dugun, zenbat baso, ez?
eta gero ja horrek be ja kudeak eta hitzak emuten doz horrelako beldur pixka bat, ezta? Baina, bueno, utzi, bueno, ez dakit ulertu diazun. Bai, ulertu dizut, bai. Nik askotan esaten detena da, gauza guzti horiek tokian tokiz aztertu behar dira. Esan nahi dut, bailara, bakoitza, bailara da, nire ustez, hola, hor oreka bat bilatzeko, nire ustez, nolabait, unitate administratiboa baino bailarak dira, ez? Erreka bat eta bailarak. Gehienetan hor ikusi beharko genduke ze proportziotan dagoen, ze baso mota, ze sastrakadi mota, ze belardi mota. Kontutan izan behar dugu baita ere klimaldaketarekin izango ditugula bolara luzeagoak euri gutxi egingo duna. Euri gutxioekin basoak gehiago sufritzen du. Ze ur gehiago behar du, ez? Orduan, baso hori gainera birlandaketa bada zer esanik ez, nolabait hazkunde azkarreko espeziak badira, ur pila bat behar izaten dute, eta gero hemen badakigu nola mozketak eta nola kudeatzen diren, ez? Nolako pistak eta nolako matarrasak egiten diren. Orduan, kudeaketa eredu desberdin pila bat daude, horrelako interbentziorik egin gabe. Artzai batzuk ari dira bertako hau da, pinudia eduki duten lekuan edo beraien pinudia ez den baserritar bati erosi eta bertan pinua landatu ordez, bertako basoa ariztia ari dira berreskuratzen, baina ari dira pixka bat nahita dehesa modukoak sortzen. Dehesa sistemak azken finean zuhaiztiak dira, baina zuhaizti azpian belarra dago, ez, bazka. Eta azkenean ari direna da berez datorren baso hori kudeatzen eta kentzen pixka bat zuhaitz dentsitate baxuagoa izan dezaten. Baina euren asmoa da, beraien abereak alba da etxe inguruan elikatu ahal izatea. Eta basoa alternatiba bada, bertako basoa. Gertatzen da, ezin duzu urte osoan zehar eduki aberea basoan, da mugimenduan. Abereak mugimenduan, urtean, dagokion momentuan, dagokion lekuan egoteko aukera izan dezan. Eta ez dira kontrajarriak bertako basoa berreskuratzea eta beltzantza, Ez dira kontrajarriak inundik ere. Baina horrek eskatzen du lan aktibo bat, kudeaketa aktibo bat eta planifikazio bat. Eta beste joera bat ikusten ari garena da, belaunaldi jarraipenik ez dagoen, ez, generazio berriek ez dute baserri mundutik bizi nahi, eta teknologia asko ari da garatzen, artzaia edo altzaina ez egoteko mendian, esan nahi dut, mendira igo beharrik ez izateko zaintza teknologikoak ari dira garatzen, ez? Koilaren bidez, eta bar, orduan, nik ez dut esaten teknologia zerabiltzea, zalantzarik gabe lagungarria da, baina momentu honetan egin daiteken gauzarik onena da, abeltzain eta artzain lana, ofizio bihurtu eta zaintza hori mendira joan zaintza hori egitera. Soldatak sortu, lanpostuak, mendian abereak zaintzeko eta bereak mugitzeko leku batzutatik bestetara. Zer gertatzen da bestela, bereak joaten dira beti gustatzen zaien lekutara, eta leku batzuk gain larratuta, gain ustiatuta daude, eta beste leku batzuk abandonatzen ditu ganaduak. Zergatik, belargoxoena leku baten dagoelako, eta uretatik hurbil eta aberea ez da tontua. Baina, noski hartzaiaren lana da, erabilera hori pixka bat homogenizatzea, eta leku batzuk ez gain larratzea eta azpi larratuta dauden beste leku horietara eramatea. Orduan, behar dena da kudeaketa aktibo bat, mendian, fisikoa, zaintza esentzian, artzai, abeltzainaren ofizio hori berreskuratzea, baina lan baldintza duin batzuekin. Artzaien kooperatibak antolatuz, txandak eginez, kolektiboki, ez du izan behar artzai bat bakarrik bizi dena eta uda osoa txabola baten pasatzen, ez dakit, ezin dugu pentsatu era horretako zaintzan, baina okerrago da teknologiaren menpeko izatea. Zer gertatzen da estaldura galtzen badugu eta horren menpe baldin badago
abereak mendian erabiltzea. Europan ez dakizu zenbat ikerketa proiektu sustatzen diren teknologia hau garatzeko, baina milioiak. Eta nik esaten dut, milioi horiek soldatatan eta lanpostuetan gastatuko balira, izango ganduke artzai tropa bat mendian lanean, soldata hilabetero administrazioak ordaindutako soldata batekin eta oporrekin. Azken aukerak. Bueno, atzaldeon. Zutian inguruan guztute purut berbaitia. Bueno, Raloñako mendixek ota kardoz josila dauz, leku asko baita ota, bueno, ja gure altuakin, pertsoni altuakin, zute kontrolak ikia askotan ez dago gure esaten udaletxiek eta apur bat beste instituzio nivoketa, baina zela ikusten duzu bideo hori. Zute kontrolak ikia o piti mate. Ez da, gini honden gaztien ez, baina handik apur bat ezautu du bilanea bazarrexen zute kontrolak egin izan dira eta hori ez die ikusten. Eta hori apur bat lur publikoetan beha igual apur bat ni aldekuan ez da apur bat zela ikusten duzun. Nik esango nuke zu kontrolatuen garai baten hartzaiak egiten zuena bere borda inguruan eta jakituriaz eta egun egokietan eta azaleko pixka bat zu hori, azken finean sastraka hori erretzeko, bai? Ni kudeaketa tresna modura ni horren aldekoa naiz. Baina zu kontrolatua, eta nolabait zu azaleko zua nolabait esateko. Hor, iparralden lan polit bat egin zuten eta jakinin behar da ere zua ematen sastrakari, bai? Eta lehengo hartzaiek bazekiten, ze ez dezu lurra guztiz erretzeraino, ez da zu intentxo bat baizik, da zu kontrolatu bat eta zu txikia, azalera txikitan, bai? Alde batetik hori, eta gero edozein kasutan zuarekin egiten den lehenengo aktuazio horre ez dauka zentzu handirik atzetik ez badezu aberea sartzen larratzen, Proiektu europearrak ezagutzen ditut, nolabait zuen kontu hau da, zuarekin pixka bat eskualde bat eremu desberdinak kontrolatua, eta gero leku batzutan abereak sartu, abeltzantza eragin, edo abererik gabe. Eta, baino, datuek esaten zuten argi eta garbi, abererik ez badezu sartzen zuarekin erreta gero, berriz alperrekin dezula, berriz ateko zeizu urrengo urtean, o bi urtetara berriz dukiko duzu sastraka bera, berdin edo indar gehiagokin handigo. Orduan, izan behar du sua gehi larratzea, eta abereak. Hori zalantzarik gabe. Besterik? Ez pau besterik, Antza, eskerrik asko. Bazuei. Eta eskerrik asko danoi hona etortearen. Eskerrik asko.